ai ama, beldur, ai ama, Bate! Irekile jo! Ai ama! Erle bat! Sartu da! Ai ama! atera da, kalean dago, aizu, biru, zergatik erlea, sartzen da etxean eta gero ateratzen da eta sartu eta atera eta sartu eta atera. Ba... Lan egin behar duelako. Bai, estia prestatu behar du. Ah.